Zertarako estatu bat beraz, ba, lehen erantzun gizara bururatzen zait, euskal hizkuntza, euskal kultura eta kulturarekin batera euskaldunok salbatzeko, horretarako estatu bat. Ez daukat inolako zalantzarik hori ere zertarako galdetzea egokia dela. Libre izateko, herritarren eskubide guztiak defendatzeko tresna ezinbestekoa izango delako, nola eskubide politiko, zibil edo sozialak edo eskubide eta kulturale eta linguistikoak arestian esan dudan bezala. Gure helburua, benetako helburua, estatu posible bat denerako dena prest edukitzea delako eta estatua posible izan dadin bide guztiak jorratzea. Gurea askatasuna delako. Gurea euskal estatu independentea delako. Estatu baten ezaugarriak izango dituen subjektu politiko juridiko bat da proposatzen duguna. Estatuen arteko berdintasunezko eta izaera konfederalezko harremana izango duena Espainiar estatuarekin, estatu batek izango dituen eskumen eta botereekin, eta etorkizuneko euskal estatu konfederalaren parte izango dena. Eskerrik asko.